Gehien kutsatzen duten ibilgailuek ezin izanen dute gehiago ibili, Hendaia eta Tarnose artean dauden Ameka herritan, Baiona Miarritze eta Donibane Luizunen eman dezagun. 2025ko apirilaren lehenetik goiti aplikatuko da, irigune elkargoaren gehiengoak bozkatu duen neurri berria. Beharrezkoa da, hori segur, badakigu maluruski gure airea gero eta gehiago zikintzen ari dela eta polua. Zikindua dela, behaz, biztanda beharrezkoa dela, badira ere osagarri elburuak eta osagarri nola erronkak, nunbait. Urte guziz, 47.000 eriotz kutsadurarekin lotuak direlakoz Frantziako estatuan. Hegoaldean ez bezala, neurri berria, Ameka herritan aplikatuko da, beren eremu oso-osoan eta ez bakarrik iriguneetan. Gehien kutsatzen duten ibilgailuek zenbait salbuespen izanen dituzte, urtean hirietako mediku edo notarioen gana joateko, zer gertatuko den barnekaldeko ofizialeekin ez da argi. Legea errespetatzen ez dutenek, 70 euroko isunak izanen dituzte alta. Badakigu hainbat salbuespen badirela, derogazioak deitzen direnak, eta bereziki hor bada bat neri ez dena ulergarria, eta ne ustez asarrea sortzen duena ere gure tartean da autobide horren arazoa. Zenta, jakin behar da, bez autobide hori ere murtatik kanpo geldituko dela. Alta, 63 autobideak Urruña erdi-erditik zeharkatzen du, salbuespen bera 64arekin, egunero, 10.000 kamioi baino gehiago pasatzen dira orgaindi. Emisio gutiren eremu berria beraz Hendaia eta Tarnose artean, baina hortik kanpo ere, Baionako portuan dauden enpresak, bai eta aireportua. Gaur ez dena ulergarria eta ez dena onargarria, da bai guk behar ditugula olako eremuak eman segur, baina denak sartu behar direla, eta ez autobide horiek ateratu, ez eta ere bertze salbu espen batzuk egin, bereziki hor estatuak adibidez bere autoeri buruz eta salbu espenetan sartzen da. Oran, estatu frantsesa ari zaigu hainbat lekzione emaiten guri, baina arek bestalde egiten du. Galdera ere, zer gertatuko ote den gehien kutsatzen duten autobusekin. Heldu den apirilean indarrian sartuko den araua ontzeko, hobetzeko, ondoko egunetan irigune elkargoak herritarren iritziak bilduko ditu.